Iñaki, Opa. badator korrika, eta bideo horretan ari gara aztertzen korrikak izan dituen kantuak, eta bideo horretan, aipatu behar da, 2009an, Betagarrik egin zuela kantua, Ongi etorri lagun izenpean, eta Betagarri taldearen beste pauso bat izan zen, ez? Ibilbide luzeko taldea zen garai horretan, eta korrikako kantu egitea, imaginatzen dut, berezia beti ere. Bueno, berezia eta izugarria, izugarrizko poza hartu genuen esan zigutenean, egin behar genuela kantua, Betagarria zera matzan, garai horretarako 2009-erako urte batzuk, ibilbidean izan genituen agian 7-8 diska atzean, eta banda nahiko konsolidatua zen, eta besterik gabe izugarrizko ilusioa egin zigun guri esatea, eta oso ondo hartu genuen. Egia zen zirraraz betetako erronka izan zen. Ni gogoratzen naiz, kostatu zitzaigula lapurtxo bat kantua nolabait moldatzea, azken finean genuen gauza eska arrunta egin nahi, baina estribilloarekin jantzita ez dakizet, eta eman genuen hilabete batzuk estribillorik gabe. Eta emango du pasadizo bat dela, baina altxatu nintzen ohetik egun batean eta estribilloarekin buruan, ez? Eta esan nuen, hau da estribilloa, ez? Ordua, kostatu zitzaigun, baina egin genuen, eta egia esan, pozik geratu ginen emaitzarekin, eta, itzela, ez, guretzat oso harro, korrikaren kantu bat egin izanaz, eta parte hartu izanaz. Korrikako kantuak korrikara gonbidatu behar dute, eta kantu honek erritmoa behintzat bazaukan, erritmo azkarra, korrika egiteko, ilusioz aurrera egiteko, ez? Bai, horre egiten duen rifa nahiko berezia da, etenek, nahiko eskalaren hildotik, baina ezberdina egiten du kontra, eta gero arnasten du abestia baitare erragamufin baten antzera eginez karriketan, karriketan, eta horretan parte hartzen du jendea pilo bat, askotan zuzena jotzen duzuna, jokorako ematen du, ez? Eta gero arnaz hartzen du estribilloan, ez? Horren bila geunden, eta egia esan, kantua nahiko eraginkorra izan zen, beti izan zuen bere helburua, eta gerora ere geratu izan da euskal musikan, korrikaren kantu asko bezala, ez? Gogoratzen naiz jarri genuenean bideo lehenengoz edo estreinekoz, Porrotxek esan zidala, izugarrizko zirra sentitu dut, baina zirra sentitzen dira nire ustez korrikaren kantu guztiekin. Azken finean, bihotz euskalduna da abertzalea baldin baduzu nolabait sentitzen dituzu horrelako gauzak, eta horrelako zirrak, orduan ez gara gutxiago izango. Esan bezala, musika Betegarrik egin zuen, letra berriz, Jon Maiak. Eta letraren integrazioa o jendea euskarari biltzea ekarten zuen gogora, ez? Hori da, nik uste dut AEKak pentsatu zuela apurtxo bat bai leloan, eta nolabait gerturatzea eta ongi etorri ematea etorkinei garai horretan ez bakarrik euskara da. Euskal mundura, euskal herrira eta euskal gizartera, ez? Orduan horren hildotik egin zuten ongi etorri lagun. Ongi etorri lagun da kantua egin zuen Jon Maiak, bera ere, bere gurasoak kanpotarrak izanik, aukeratu zuten euskaldun berri bat eta nolabait nortasun handiko pertsona, ez? Euskal kulturan eta munduan, ez? Orduan bera aukeratu zuten letra egiteko eta horrela egin zuen eta gu musika jarri genion. Alderantziz izan zen, gu musika egin genuen eta gero berak letra jarri zion musika horri. Esan daiteke, korrikako kantuak guztiak dira bereziak, momentuan asko entzuten dira, 7 egun, 9 egun dira korrika alde batetik bestera ibiltzen da, etengabe entzuten da, eta aipatu duzun bezala kantu batzuk geratzen dira, urte batzuk geroago ere entzuten dira, ez? Kasu horretan, bai Betagarrirekin eta bai gaur egun modus operandirekin, kantu hori zuen kantu zerrendan dago gaur egun kontzertuetan. Bai, nik azken finean, horrelako kantuak gogoratzeko edo nolabait pasatzeko, zati honen parte handi bat nirea zen,
eta orduan buratu zitzaidoan, betagarraien zatitxo bat eramatea baita ere, nolabait eta korrikaren zatitxo bat eramatea gaur egungo zuzenekoetara, modus operandirekin, eta gaur egun jotzen dugu, eta gaur egun oraindik eragina badauka ikuslegoarengan, eta jendeak jarraitzen du disfrutatzen, beraz, defendatzen jarraitzen dugu kantua, egia esan. 2009ko korrika hori hemen bukatu zen, balkoi honetan, Ama Virgin Zuriaren plaza hor atzean, eta leku berezia ere Gasteizer guztientzako, zuretzako ere, eta gainera hartzea korrika bezalako jai batek plaza guzti hau jendez beteta, benetan inkuigarria ere ez. Egia esan, Gasteizek izan duen euskal prozesua azken urteotan izan da izugarria, ez da. Nik uste dut guztion artean eta jendearen kontzientzia ere interesgarria izan dela, ez? Euskaldun prozesu horretarako, ez dugu ahaztu behar Gasteiz erabat hiri erdalduna zala, eta nolabait guztion artean ereki dugu beste Gasteiz bat, ez da. Eta, hori bezer esetik egin zen ikastoletatik, euskaltegietatik, kanpotik ere etorriketako jendeagatik eta ni gogoratzen naiz egin ziren lehenengo korrika horiek historikoak izan ziren, lehenengo korrikak hemen bukatu ziren horiek, ez? Eta nola ez, gu egindako kantua egin genuen korrika horretarako ere itzela izan zen, ez? Hemen animatzen da, plaza jendez betetzen da, eta Zeledonen jeitsiera izango balitz bezala, euskararen jeitsiera izan genuen eta izan dugu korrika amaitu den guztietan, eta beraz oso harro euskal arabarra ez, eta nolabait euskara baita ere nolabait gurea den gauza bat bezala sentitzeagatik, ez. Iñaki, badator korrika, laster hasiko da martxan, esan daiteke, zu ere korrikako parte zaren horretan, zirrara berezia sentitzen dela gerturatzen ari den honetan, ez? Noski baietz, ez? Euskaldun bezala eta bertzale moduan, esan behar dugu euskara dela gure tresnarik nagusiena, ez? Eta garrantzitsuena, ez? Eta Araban, egin den prozesua, orain usta biltzen ari gara nolabait, eta oso zirraragarria da jende arabar guztia biltzea euskararen inguruan, eta hemen nolabait adieraztea hiri moduan, ez? Hiri ateratzen da kalera eta herri guztiak ateratzen da kalera, baina hemen nik uste dut zirra hori nabarmenagoa dela nolabait herri oso euskalduna izan ez delako, ez? Eta gero bestetik zirraragarria da ere bai, nik bitan eraman izan dudalako lekukoa, bat 15 urterekin, 16 urterekin, eta bestea geroago, ez naiz gogoratzen, 30 urterekin, nolako goza bat, eta hori bai dela zirraragarria, ez, eramatea Euskal Herri osoa zeharkatzen duen lekuko hori, eta nolabait zirraragarria izan zen baita ere abestia egin izana. Aurten igual lekuko ez duzu eramango, baina korri bai, noski. Korrika egingo dugu, ea zenbat egiten dugun, hori ezberdina da, eta gozatuko dugu giroaz eta korrikaz, nola ez. Kantuak esate duzuen bezala, korrika karriketan ikusiko gara. Hori da, karriketan ikusiko gara. Mila esker, Iñaki. Zuri. Ongi etorri Aitor, galdu zuen ta bila dator. Ongi etorri Sarai, helduarren korrikatarrai. Evaristo Amerikan, Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan, Euskal Herrian doa, mundu bat Euskal Herritan. Mikel Oinez gehienetan, Pepe eta Erbiratzenetan, Mohamed lanetik hueltan.
nekane bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika kariketan doa mundua, kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika kariketan doa mundua. Ongi etorri aitor, galdu zuen tapila dator. Ongi etorri sarai, helduarren korrikatarra. Kantatu dezagun, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozenak. Kantatu dezagun, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozenak. Orain euskara da soa, euskaraz doa pausoa, euskara da itxasoa, zerua lurra auzoa. Euskara herrian dago, euskaraz mundu osoa. Euskara herrian dago, euskaraz mundu osoa. Kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika kariketan doa mundua, kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika kariketan doa mundua. Bidaia zugan bada, eta bidea zeu bazara. Mundua da euskara, zatoz mundu